Desioa, Izaroko fraideak sentitzen zuena, gauetan neskaren bila igerian oneaino etortzeko, tabua urratua sexuaren tabua. Hiltzen arte, ura zen desioa. Desioa, paradisutik alde egiteko izan genuen motibo nagusia. Canta desde un lugar, desde las multitudes sexuales, desde las multitudes de las desviadas sexuales, desde las raritas y hacia las raritas, incluso mucho antes de que se empezase a hablar de queer. Doctor Deseo, ni egin nau persona moduan, azten lagundu izan dit. Bakizu ezertan, erakusten badaudela beste modu batzuk bizitzeko, erakusten badaudela beste modu batzuk giza harremanaterako, sexurako, drogarako, eta baita ere idazteko. Esaten, bizitzeko modu diferentea daudela, ez gizarteak ezartzen duen ura, maitatzeko modu desberdina daude, lagunekin egoteko modu desberdina daude, ez? Orduan, benetan eskertzen dut hori, ez?